Kaixo, honekin batera, IBBD batxilergoa edo European Business Baccalaureate diploma azalduko dizuet. Bueno, Nazarete aspaldi dago nazioartekotzan sartuta eta, azkenean Alemaniatik ekarri genuen ideia hau, bai? Zertan datza? IBBD da pixka bat business, Europa eta, enpresek gehien eskatzen dituzten gaitasunak kombinatzen dituen batxilergo bat da. Alde batetik eskatzen du pixka bat, business kompetentzia dala pixka bat, ekonomiako, enpresaren, marketingaren inguruko ezagutzak garatzea. Bestetik, Europan gai izatea, bizi, lan edo ikasteko, orduan pixka bat Europar batasuneko gaitasunetan lan egiten da, hizkuntza gaitasunak eta gero bestetik ere, beste zeharkako gaitasun horiek, pentsamendu kritikoa, talde lana, lidergoa, ekintzailetza eta horrelako gaitasunak. Nola lantzen dira horiek? Gaitasun informatikoak teknikoen artean daudela, FDL bitartez direla IT txarteleko moduko batzuk, orduan IKT ikasgaiaren bitartez lantzen dira, bai? Gero hizkuntzak, bere eskakizuna da 10 hizkuntza gehi beste 2 hizkuntza, B2 eta B1 lortu behar dituzte batxilergoa bukatzen dutenean. Gero bestetik munduarekin, lan munduarekin zerikusia dituzten gaitasunak, orduan praktikak egiten dituzte bai Gipuzkoan, bai gero bigarren urtean atzerrian, eta bestetik kontabilitatea ikastaro bat egin behar dute ordutegiz kanpo, ez da sartzen jagoizetan, bai? Orduan pixkat hori da beste gaitasun tekniko bat. Gero bestetik ere bai badago KIL deitzen dutena direla gaiak ingelesez, orduan ikasle hauek IKT, marketing, zientzia, kultura zientifikoa, administrazio kudeaketa egin behar dute ingelesez eta filosofia nahi badute hautazkoa da ingelesez egitea. Eta gero ere beste eskakizuna daukate unibertsitatean sartzeko froga gainditzea edo unibertsitateko sarrera. Ze ikasgai ikasten dituzte ikasle hauek? Alde batetik derrigorrezkoak direnak egiten dituzte lengua castellana, euskera eta ingelesa, bai, eskatzen da pixka bat gutxienez euskitza erdi maila batean eta bestean altua. Gero filosofia egin dezaketela bai euskeraz, bai ingelesez, bai gaztelaniaz. Gero daukate matematika edo latina izan daiteke, baina hobe da matematika egitea, euskeraz edo gaztelaniaz. Eta gero mundu garaikidearen historia euskeraz eta gaztelaniaz lantzen dutena, ekonomia, euskeraz edo gaztelaniaz, eta gero beraientzako espezifiko hautazkoak direnak izango lirateke marketing and business ingelesez egingo luketela, kultura zientifikoa ingelesez edo izan daiteke ere bigarren atzerriko hizkuntza frantsesa, eta gero IKT ere ingelesez izan beharko lukeena. Eta gero aparte, arratsaldetan astelehenetan egiten dituzte kontabilitateko 2 ordu. Bigarren batxilergoan jarraituko lukete honekin, eta orduan egingo lukete gaztelania, euskera eta ingelesa berdin mantenduko lituzkete, historia derrigorrezko bezala sartzen da bigarren mailan euskeraz edo gaztelaniaz egin dezaketela, matematika edo latina euskeraz edo gaztelaniaz, eta gero gizarte zientzietako ikasgaiak, hemen egiten dituzte enpresaren ekonomia eta geografia, non lantzen duten adibidez Europar batasuna, eta gero hautazkoak dituzte administrazio kudeaketa fundamentuak eta IKT, eta jarraitzen dute kontabilitateko ikastaroarekin. Orduan, zer ematen digu IBBD, zer eskaintzen digu IBBDik? Alde batetik, gure ingeleseko trebetasunak hobetuko ditugu, ze azkenean ordu pila bat egiten ditugu ingelesez. Bestetik, enpresek lan munduan eskatuko dizkiguten gaitasunak garatuko ditugu, metodologia aktiboen bitartez, talde lanaren bitartez, egin behar dute enpresa simulazio bat, gero udaletxearekin eta proiektu desberdinetan parte hartzen da, egiten dituzte interkambioak Europako eskolekin,
Eta gero bestetik, enpresaren funtzionamenduaren oinarrizko ezagutzak jasoko dituzte eta bizituko dituzte real lifean praktika egiten dituztelako, eta gero, azkenean ere, lortuko dituzte hizkuntza titulazioak eta titulazio informatikoak etorkizunean bere kurrikulunean, proposak eta interesgarriak izan daitezkenak, bai? Orduan, gurekin batxilergo hau egitera datozen ikasleek ze aukera dituzte. Alde batetik daukate D, B eta A ereduan ikasteko aukera, edo hiru eleanitzean, bestetik lortzen dituzte hizkuntza ziurtagiriak, orientazio eta laguntza jasotzen dute hasieratik, ze bakoitzarentzako ibilbide bat antolatzen dugu, teknologia berriak landuko dituzte pila bat, eta gero, azkenean ez bakoitzaren ahalmenak saiatuko gera garatzen bere helburuetara eramateko ikasle hauek, bai? Eta, guzti informazio